oso gaueko lan bada, gauen entzutekoa, gauez konposatutako abesti osatutakoa. Tarragonako El Vendrelleko Pau Casals auditoriora junitzen, hiru gauezan grabatzea. Eta gauak duen giro ilun eta isil hortan uztartutako abestiak ez da. Nire betiko influentzik hortxe darak agertzen dira, klasikotik, jazza, bluesa, gospela eta hori danak. Datorren urteko jasaldin aurkeztuko eta zuzenean, oso zuzenerako kondizio horik behar ditu ez. Isila dan leku bat eta ezagezi lekutan jo liteken disko bat. Beraz, uste dut jasaldian leku estrategia aproposak badaudela hau jotzeko.